Pello. Gramatikaren poliedro entzuten da, ezta? Gramatikaren poliedro hau osatzeko edo, hizkuntza kontsulta zerbitzuen ikuspegitik edo arituko naiz ni. Pellok aurkeztu nau Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara zerbitzu buru gisa, eta bai, hala naiz, baina, gaur orain azalduko dudana da pixka bat, Euskara zerbitzu horrek abian duen kontsulta zerbitzu, Eulku izeneko kontsulta zerbitzuaren alde batetik, eta bestetik, Euskaltzaindiaren partetik Jagonet zerbitzua, kontsulta zerbitzua. Jagonet oker espan naiz 2000 urtean edo abian jarri zuen Euskaltzaindia, Jose Ramon Zubimendi zen arduraduna, eta gero, jakingo zuen, arloz arlo, hemen badia beste batzu, Mirian ikusten dut hor, eta iztegi kontuetan, eta hola, eta gramatika hauzietan niri egokitzen zitzaidan, Jose Ramonek eta bideratzen ez zituen zerak, gaiak eta gramatika hauziak niri zegozkidan, ezta? Bideratzea, ni neuk gramatikaren ezagutzaren arabera, edo ni neuk zertu, erantzun, edo bestela, batzordera eramaten nituen, ezta? Orduan, hor bai, 2000 urtetik gaur egun bitarte, hor lan dezentekoa izan dugu gramatika hauzietan. Kontu horretan, pixka bat esango nuke, gramatikak zer eman dio, egluk zer eman dio, eta gramatika berriak zer emango dio, zera kontsulta zerbitzu, Jagone kontsulta zerbitzuari, eman dio, orotariko hiztegia ere hor euki dugu, erreferentzia nagusi, baina batez ere eglu euki dugu erreferentzia nagusi, eta hainbat galdera bideratzeko modu ona izan dugu. Ez da, gero aparteko artikulu edo tesi edo gai monografikoak eta ere kontsultatzen genituen, baina hori izan da erreferentzia nagusi. Orduan, alde batetik, hori eman dio gramatikak zerari, kontsulta zerbitzuari edo Jagonetik, baina gero era berean Jagonetek berak ere ematen dio gure gramatikari, ez da? Pixka bi norabidetako erlazioa izan da, ez da? Eta zer ematen dio, hor ikusten genuen, jendearen zalantza iturri nagusiak zein izan diren, ez da? Urte hauetan guztietan, lehenagotik ere, Miren ere aritu izan da horretan, eta hola, Jagonet, uste dut, 2000 urtetik aurrera zela, baina lehenago ere, jakina egoten ziren olako kontuak, eta uste dut, Miren aritzen zela, eta orduan, hori, ez da, orduan, hor pixka bat identifikatzen genituen, erabiltzaileen zalantza iturri nagusiak, ez da. Orduan, hori, zalantza iturria zein ziren jakin da ere, pixka bat, guretzatera importantea zen, gramatikara eramatea horiek, eta pixka bat nabarmentzea, argitzen alegintzea zalantzazkoa ziren gai horiek, edo, aspaldi samar egin ez dugun gauza bat egiteko ere, bai, ez da, arau gaiak edo, gero Euskaltzainek eta ontzat emango zuten, eta erabakiko zituzten arauak eta zertzeko, ez da. 1984ko zererako, biltzarra, Leioan egin zen biltzarrerako adibidez, gramatika batzordeak hainbat gai bideratu eta garatu zituen, gero Euskaltzaindiak batzukola gomendio bezala gelitu zianak, beste batzukola limboan bezala gelitu zianak, eta beste batzu ja arau moduan, horretarako ere zera, ez da, izan zen, baliagarria izan zitzaigun, zera, ez da, konsulta zerbitzuetatik eta jasotzen genuen zera hori, ez da, informazio hori guztia. Euskal Herriko Unibertsitateko kontsulta zerbitzura, Eulku izeneko zerbitzura pasatuta, hemen bi eratako zerbitzua, izen beraren pean bi eratako zerbitzua ematen dugu, ez da, batetik da, Jagonet euskararen erabilera orokorrerako den bezala, unibertsitate mailan batez ere terminologia kontuetarako eta erabiltzen dugu zera, Jagonet,
baina ez horretarako bakarrik. Tarteka ere iristen dira, zera gramatikako, morfologia sintaxiko kontuak ere, eta, bueno, haiei ere erantzun egin behar, ezta? Orduan, hor ere, nola ez, eglu ere, orain arteko eglu, eta hemendik aurrera beste gramatika euskararen gramatika berria ere, ezinbestekoak izango zaizkigu. Eta bigarren zerbitzua, eulkuren barruko bigarren zerbitzua, aholku didaktikoak edo, eulkuren aholkuak edo deitzen ditugunak dira, ezta? Orduan hori 2006 garren urtetik aurrera eta gaur egun bitarte ari gara horretan, hasieran astero bialtzen genuen, unibertsitateko euskal komunitateari bialtzen genion zera, aholku didaktiko bat, zalantzagarriak eta izan zitezkeen kontuetarako, ez da, testugintzarako eta abar. Ez nahi eta nahi ez gramatikakoa bakarri, baina gramatikakoak ere asko. Hasieran astero egiten genuen gauza bat, gero 15 inventarioa ere ez da urritzen doa, eta pixka bat gero 15 hasi ginen, eta harrezkero 206 aholku didaktiko eman ditugu, eta hor ere referentzia nagusia eglu izan dugu zera, morfologiako eta sintaxiko kontuak ziren kasuetan, ez da? Orduan, hor ere, zerbitzuak ere, eulku zerbitzuak ere hortik edaten du. Hainbat dira, ez dakit merezi duen, ez dut uste merezi duenik, arauen zerrendatxo bat badakart, baina jagoneten, esan nahi dut, arauen aldetik, arau gintzaren aldetik, gramatika batzordeak egin dituen lanena, eta eulkuko, aholku didaktikoen, zerrendatxo bat, baina ez dut merezi duenik hor zarean sartu besterik ez daukazu, eta hori. Orduan, esan nahi duena da, gramatikak bai eman diola, ezinbesteko referentzia izan dela, eta oinarria izan dela, aholku kontsulta aholku zerbitzu edo kontsulta zerbitzu bietan, bai jagoneten eta bai eulkun. Ez dakit etorkizunean ze izango dan, gaur egun nola gaude, pixka bat euskaltzaindiaren jagoneten kasuan, ez dakit. Hor, inpas batean bezala, ez da? Gaur egun ez dago zera hundirik, ez dira iristen galdera askorik, eta hor gaude, baina, segituko dugu preste goten. Da besterik ez.